diktadura frankistaren azken urteetako gidariek abiarazitako alderdia ez beste guztiek onartu dute memoria historiko eta demokratikoaren legea Eusko Legebiltzarrean. Halaber, 36ko gerraren eta diktaduraren biktimen erreparaziorako legearen aurka bozkatu du PPren banaketa batetik sortutako Voxen ordezkari bakarrak eta desagertzeko bidean den Ciudadanoseko bakarrak, baina hala ere, 71 legebiltzarkideetatik 64 eman diote baiezkoa legeari. EAJ, Euskal Herria Bildu, PSE eta Elkarrekin Podemos iukoek lau falta ziren ganberan. Hala, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan beste urrats bat egin dute 1926tik 1978 arteko biktimen memoriaren erreparaziorako politika publikoek eta ganberan gonbiatu gisa zeuden memoriaren aldeko taldeetako kideek txalo zaparradarekin eskertu dute onarpen hori. 36ko gerran osteko diktadura eta trantsizioaren zati bat hartzen du legeak Espainiako konstituzioa abiatu arte. Arratsaldeon guztioi, ordubiak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea, gaurkoan memoria historikoa izpide. 58 urte bete ziren atzo diktadura frankistak Jon Paredes Txiki eta Angel Otaegietako militanteak eta Jose Humberto García Baena, Ramon García Sanz eta Jose Luis Sánchez Bravo frapekoak exekutatu zituztenetik. Urte horrena baliatuta sortuk ekitaldiak egin zituen dozenaka udalerritan, Txiki Otaegi eta Euskal Herriaren askatasunaren alde euren ekarpena egin duten herrikideak omentzeko. Ahaztuak elkarteak Zarautzen antolatutako ekitaldian parte hartu zuen goizean sortuko nazio kontseiluko kide Aimar Altunak eta azaldu zuen sortuk bere egiten duela Txikik eta Otaegik Euskal Herriaren askatasunaren aldeko borrokarekin erakutsitako konpromisoa. Haren hitzetan bi etakideen fusilamenduak Euskal Herriaren askatasun nahia itotzea zuen helburutzat, baina erregimen frankistak ez zuen halakorik lortu. Horiek hala azaldu zuen ia 5 hamarkada geroago bera dela mahai gainean dagoen auzia. Modu honetan nazio auziak presentzia izan zuen atzo ospatutako gudari egunean eta baita investidura saioan ere. Espainiako diputatuen kongresuan Alberto Núñez Feijóo PPko presidente gaiaren investidura saioa egin zuten atzo eta lehen bozketan ez zuen gehiengo osorik lortu. Aldeko 172 boto eta aurkako 178 jaso zituen. Bihar egingo dute bigarren bozketan eta orduan nahikoa izango du baiezko boto gehiago lortzea ezezkoak, baino alderdien hitzaldietatik ondoriozta daitekenez ordean ez dirudi lortuko duenik. Feijóo berak eta PSOEk Sumarrek eta Kataluniako alderdiek hartu zuten hitza eren egun eta Euskal alderdien txanda izan zen atzo. Euskal Herria Bilduk eta EIJak berretsi zuten ez dutela Feijóo Espainiako gobernuko presidente bihurtzaren alde bozkatuko. Hala, nazio auziari heldu zioten bi indar politikoek. Euskal Herria Bilduk agenda plurinazionalari eman zion lehentasuna eta EIJak esan zuen Euskadi eta Katalunia estatuan egokitzeko modua bilatu behar dela. Sarek salatu du Zelaiaren eta Barbadoren aurkako auzia lekuz kanpo dagoela. Sare herritarra plataformak Aitor Zelaiaren eta Galder Barbadoren aurkako ebazpena salatu du, iritzitan atzera egiten duen sententzia dela Galder eta Aitorri ezarritakoa, salbuespeneko politika atzean uzten ari den garaiotan guztiz zentzugabean. Horiek hala bat egin du ankerkeriari stop taldeak larunbaterako deitutako mobilizazioarekin. Gasteizen izango da arratsaldeko 6:30 Artium Museoko plazatik abiatuta. Plataformak kritikatu du oraindik ere mendeku tresna gisa erabiltzen dela justizia, etaren behin betiko su etenaren ostean irekitako itxaropen aroa kontuan hartu gabe. Honekin ekonomia arlora salto.
Lanera itzultzea gogorra izaten ari da. Iraila 3,5% inflazioarekin amaitu zen Espainian INE estatistika erakundeak ostegun honetan argitatutako datu aurreratuaren arabera. Abuztua baino 9% handiagoa da eta ekainetik 3. igoera da jarraian. Orduan 1,9%koa izan zen. 2022ko ekainetik hilabete bakarrean erregistratutako hazkunderik handiena. Eta mailarik altuenean dago apiriletik 4,4%batera heldu baitzen orduan. Alde positiboan azpiko inflazioa elikagai ez elaboratuak eta produktu energetikoak kanpo uzten dituena. Irailean 5,8%koa izan zen, abuztuan baino 3% gutxiago eta txikiena 2022ko ekainetik 5,5%koa izan zen. KPIa elektrizitatearen prezioa igo izanaren ondorioz igo da, duela urtebete jaitsi egin baitzen eta neurri txikiagoan erregaiak garestitu izanaren ondorioz. Elikagai batzuen prezioen igoeragatik ere gertatu da, batez ere oliba olioagatik lehorteak nabarmen murriztu baitu haren produkzioa. Lan gatazketan berriz, ELA, Steilas, Komisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek 8 greba egun deitu dituzte gizarte ekimeneko ikastetxeetan. Hau da, itunpeko ikastetxe gehienetan lan uzteak urriaren 17, 18 eta 19 eta abenduaren 11tik 15 izango dira. ELAk ohar batean azaldu duenez, apirilaren 25ko greba egunaren ostean patronalek inmobilismoan errotuta jarra izan duten. Gehitu legez, 5 hilabete igaro dira greba egun hartatik eta sindikatuek ez dute euren berririk izan. Hala, greba aurretik bidali zieten negoziak eta eskaerari ere muzin egin diete. Bada hezkuntzaz Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleak Eusko Legebiltzarraren sarreran elkartu dira gaur goizean, unibertsitatean ematen ari den prekarizazioa salatzeko. Ordezko langileek 800 euroko soldata jasotzen dutela azaldu duten, pairatzen dituzten lan baldintza prekarioak kritikatzarekin batera. Eba Berrira Euskal Herriko Unibertsitateko errektoreak atzon, Radio Euskadin egindako adierazpenak ere kritikatu dituzten. Errektoreak egoera hori unibertsitate sistemaren lege organikoaren ondorioa dela baieztatu zuen. Gaur 8 akizu LAB sindikatuaren ordezkariak baieztapen hori ezeztatu duen. Egoera larria da Euskal Herriko Unibertsitatean eta arduradunak arbiak dira Eusko Jaurlaritza eta UPV-ko EHUko errektorea. Komunikabideetan akusazio larriak egiten ibili dira atzo, esan ez losu legeak ez dietela margen ikusten eta hori ez da zuzena. Losu legeak bai uzten duela partzialen egoera guztiz hobetzea eta hor gakoa 51/2008 dekretua aldatzea da. Lerro gurekin bukatzeko berriz kultur arlora salto, zinemaldiko historian lehen aldiz iparraldean eta iparraldeko euskaraz filmatutako pelikula bat aurkeztu da. Bizkar Soro du izena Ekine Atorrasagazti. Errepublika Frantsesaren nazio ikuspegitik planifikatu eta programatutako euskararen galtzeaz. Ari da, Bizkar Soro filma, bart estreinatu da, Donostiako 71. zinemaldian, eta estreinaldi berezia izan da izan ere, Bizkar Soro, herri fiktizioa izan arren, benetako kontakizunak eta benetako biztanleak ditu. Baigorreko herritarrak dira, eta bart eurena izan da aretoa, ordezkaririk ez da falta izan, Euskararen erakunde publikoa zein Ipar Euskal Herriko instituzioetako ordezkariak izan dira, baita ikastolen elkartekoak eta sehaskakoak ere. Baina esan da bezala, izar nagusiak, Baigorreko biztanleak. Lerroburuak aipatuta heldu eguneko argazkiari frankismoaren biktimei erreparazioa emateko legea onartu du Legebiltzarrak. Haren helburua da memoria historikorako politika publikoak arautzea, sustatzeko erreparazio morala, memoria pertsonala, familiarena eta soziala, arzoi politiko, sindikal, ideologiko edota sinesmen erlijiosoengatik jazarpena edota indarkeria jasan zutenen artean. Finean gaur arte alor horretan egindako lana sendotu eta areagotu egiten du lege berriak askotariko ekimenak legez babestuz.
Eta memoria historikoa zaipatu dugu lerroguretan. Ere txiki eta otagio omendu dituzte gudari eguneko ekitaldietan. Askatasunan bilagoaz gu, ta gure bendiko urratza. Haientzat gure arnaza, maitasun garreta indar. Irrintzi bat entzun da, mendiko torrea, bazen gudari da notik urriñan atzea. Gora guta, gutarra! Modu honetan, nazio auziak presentzia izan zuen atzo ospatutako gudari egunean eta baita inbestidura saioan ere arne. Euskal Herria Bilduk gure ezezko borobila emango dio zure inbestidurari. Konplexurik gabe, zure alderdian eta ordezkatzen duzun bloke atzerakoiari emango diogu ezetza. Argi eta garbi esango dugu, bai gaur eta baita ostiralean ere, gure ezetza hartuko duzu. No. Los votos de Bildu se los dejo al señor Sánchez. Yo no los quiero. ¿Qué ventaja tiene eso de que usted hable con un partido de Estado, verdad? Gracias a eso tiene usted la Diputación Foral de Guipúzcoa, porque somos un partido de Estado. Pero fíjese, ¿yo por qué no puedo ser progresista igual que ustedes o igual que Bildu y dejar que gobierne el que gana? ¿No le parece a usted que yo también tengo derecho a ser progresista igual que ustedes? La verdad es que los votantes del PNV cada día aprenden algo más, señoría. Gauzak horrela Iñigo Aduriz kazetariarekin egin dugu lehentxeago inbestidura saioko analisia, halaxe iritzi die berak Euskal Alderdiei. Talde abertzaleek garbi daukatela nun egon behar diren edo nun egongo diren hurrengo legegintzaldian, ez? Eta izango da, ezkerreko proiektu baten atzean. Eta egia da, batez ere EAJaren kasuan, ez dela izango bakarrik ideologia ekonomiko baten gatik, ze desberdintasun handiak daude EAJ eta ezkerreko alderdien artean alor horretan, baino bai argi eta garbi daukatelako ezin dela eskuineko bloke horri, ezin zaiola bloke horri gobernatzen utzi, batez ere, bloke horrek eta Voxek planteatzen dituen ideien artean alderdi hauen ilegalizazioa dagoelako mahai gainean. Bada inbestiduraren bueltako berri gehiagoren esperoan lan gatazketara salto, Volkswagenek iragarri du urte eta erdiz 400 langile gutxiago beharko dituela Nafarroan. Lan ituna negoziatzeko lehen bileran, multinazionalak berretsi du 2026 arte produkzioa murriztu beharko dela, baina uste baino gutxiago bermeak eskatu dituzte sindikatuek. Nafarroako Volkswagenek 400 postu murriztea proposatu du, ia 2 urtez aplikatuko litzatekena. Eta 2024aren erdialdetik 2025aren amaiera bitartean, 2 txanda eta erdian lan egitea ekarriko lukeena. Halaxe eman dio horren berri enpresa batzordeari hitzarmena negoziatzeko lehen bileran. Topaketan baieztatu dutenez, poloa Nafarroan egiteari utziko diote 4 hamarkadaren ondoren, 2024ko martxoaren amaieran. Baina litekena da abuztuanen erdira arte luzatzera. Une horretatik aintzin, lantegia autoelektrikoen fabrikazioa prestatzen hasiko litzateke.
2025erako ekoizpena aurreikuspena 215.000 autokoa da, eta 2026erako 200.000koa. Beraz, 2024ko bigarren hiruhilekotik 2025ko urtearen amaiera arte, 2 txanda eta erditan lan egitea proposatu dute. Larria dena da, honen aintzinean bazirela aterabide batzuk, eta hortan adibidez Nafarroko gobernuak sartu zituela gaztelera zarate de moduna fondo perdido, 20 milioi euro, landa benen badiren trenbide sareak egokitzeko, han berez aurreikusten zen paderia planta egoteko, azkenean dirudinez han egonen ez dena, eta baterian planta hori bertan egin izan baldin zen bertako langileekin, egoera koiuntural hau denbora batez solventatu ahal izango zen. Hasierako jaurtik eta kurba amaituta, urtero 2027 eta 2028 urteetan, 350.000 autoren ekoizpen volumena aurre ikusten da. Gauzak horrela, Nafarroako Volkswageneko zuzendaritzak enpresa batzordeari 2024-2026 urteen arteko autoelektrikorako transizio epea hartuko duen hitzarmen kolektibo bat egitea proposatu dio. Nafarroan garela hezkuntzari helduta, irakaskuntzako sindikatu guztiak hezkuntza departamentuaren aurrean bildu dira goiz honetan, beste hainbat konturen artean batzordeetan ordezkari gehiago eskatzeko. Instantzia bat ere paratu dute beraien kexa adierazteko eta gardentasun falta salatzeko. Irakaskuntzako sindikatu guztiak ez dira ados matrikula bizia kudeatzen ari den moduarekin eta hezkuntza departamentuaren aintzinean elkartu dira hori salatzeko. Kontzentrazioaz gain instantzia paratu dute hezkuntza departamentuan. Sindikatuen aburuz, eskolatze batzorde horietan duten parte hartzea guztiz eskasa da. Horregatik, parte hartze hori ahalbidetzen duen araudia aldatzea eskatzen dute. Indarrean dagoen araudiak eskola batzordeetan sindikatuek duten ordezkaritza murriztu zuen. Espediente gehien aztertzen duen Iruñerriko eskolatze batzordetik sindikatuak desagerrarazi zituen. Ordezkaritza kopurua lehen zegoen bezala berriz ere jartzea, batzorde horietan parte hartzen duten kide guztiak deituak izaten direla bermatzea, eta informazio guztia gardentasunez kudeatu egiten dela. Eta azkenik, Iruñerrian dagoen eskolatze batzorde horretan, edo horretatik pasatzen dira kasu gehien, eta momentu honetan sindikatuok ez dugu ordezkaritzarik bertan. Hortaz, gure hirugarren aldarrikapena oso garbia da. Eskolatze prozesu hauetan gardentasuna eskatzen dute sindikatuek eta baita espediente guztien berri izatea ere. Irakasleen lanean eta ikastaldeen ongizatean eragina duen prozesu horretan ekarpenak egin ahal izateko. Aldiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleek Eusko Legebiltzarraren sarreran elkartu dira gaur goizean unibertsitatean ematen ari den prekarizazioa salatzeko. Era berean, sindikatuek hurrengo urriaren 11-erako egindako greba deialdia berretsi dute. Euskal Herriko Unibertsitateko irakasleek unibertsitateak hartutako ordezkapen politika berriak ekarri ditzakeen ondorio larriak salatzeko bildu dira. Lanaldi partzialak betetzen dituzten langileen prekarizazioa suposatzen duela azaldu dute 800 euroko soldata ezarrita. Egoera honetan 180 langile inguru daudela baieztatu dute. Lab, Steilas, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek ordezkoen egoera prekarioarekin batera langile finkoen lan baldintzak ere okerrera egingo dutela ziurtatu dute. Komunikabideetan akusazio larriak egiten ibili dira atzo, esan ez losu legeak ez dietela margen ikusten eta hori ez da zuzena. Losu legeak bai uzten duela partzialen egoera guztiz hobetzea eta hor gakoa 51/2008 dekretua aldatzea da. Horregaitik gaude hemen Euskal Herriko Unibertsitateko egoera prekario honek behartuta eta aldaketa zuzenak eskatzen. Ez dela bakarrik ordezko irakasleek pairatu beharko duten prekarizazioa, baizik eta honek gero eragingo diela neurri handi batean irakasle guztiei. Ze beraiek bete ezin izango duten zama, bete izan beharko dute beste irakasleek. Eta alde hortatik horrek ekarriko du gaiztotze bat klasetako egoeratan eta lan baldintzatan.
Urriaren 2 eta 5 Bilbon elkartuko dira berriz, unibertsitatearen egoitza ezberdinetan. Donostian urriaren 3 egingo dute elkarretaratzea, eguerdiko ordu batean Carlos Santamaria liburutegiaren sarreran. Mobilizazio horiekin batera sindikatuek greba egun bat deitu dute urriaren 11 irakasle eta ikertzaileen egoera larria salatzeko. Eta protestak ahotan Arabatik mugitu gabe 8 greba egunera deitu dute Arabako zahar etxeetan adi. Arabako erresidentzia pribatuetako eta etxebizitza komunitarioetako langileek 8 greba egun egingo dituzte urria eta abendua bitartean. Lan baldintza duinak bermatuko dizkien hitzarmen aldarrikatzen dute sektorearen lehenengo akordio probintziala izango zena. LAB eta ELA sindikatuek deituta 8 greba egun horiek 4 azken urteetan egindako 24 greba egunetara gehituko dira. Langileek azaldu dutenez, patronalek pasaden martxoaren 15 aurrera hitzarmenaren negoziazio maila blokeatu dute. Egoitza pribatuetako eta etxebizitza komunitarioetako langileok gero eta naskatuago gaude lan baldintza hain prekarioak jasatzeaz, multitarea egiteaz aspertuta. Lankideen bajak ez ordezkatzeaz aspertuta. Enpresek zaintza negozio bihurtzen jarraitzeaz eta gu hilabete amaierara ez iristeaz naskatuta. Aldundiaren geldikeriaz naskatuta. Enpresak langileen eta erabiltzaileen kontura milioika irabaziak izateko aukera ematen baitie. Mahaira bueltatzea eskatu dute eta bide batez Aldundiaren inplikazioa ere eskatu dute. Lehenengo greba egunak urriaren 3 eta 4 izango dira. Azaroan beste 3 lanuzte burutuko dituzte eta abenduan beste 3. Honekin batera erresidentzietako langileek azaroaren 30 deitutako greba feministarekin bat egingo dutela azaldu dute. Azken 5 urteotan 29% handitu dira itxaron zerrendak Nafarroan. Horri buruzko txostena argitaratu du Nafarroako kontuen ganberak eta okerrak atzeman ditu osasunbideak eginiko kudeaketan ganberaren arabera ez dira betetzen ari pazienteak artatzeko epeak zehazki. Azken 5 urteotako zerrenden bilakaera eta kudeaketa aztertu ditu kontuen ganberak eta horrez gain beste 2 konturi erreparatu die. Zerrendak gutxitzeko neurriak eta horien kudeaketarako erabiltzen den informazio sistema. Txostenaren arabera 240.000 erregistro zeuden itxaron zerrendetan iazko amaieran. Hala ere zehaztu dute zenbateko hori ez dagokiola paziente kopuruari. Paziente asko itxaron zerrenda bat baino gehiagotan baitaude. 240.000 erregistro horietatik 164 berrikuspen kontsultak dira. 125 lehen kontsultak, 8 diagnostikoak eta 3 ebakuntzak. Eta gizartarloko gaiekin jarraiki asteazken honetan turismoaren nazioarteko eguna ospatu ordez, SET sareko kideek turismoaren kolapsoaren eguna ospatu dute. Bizilagunekin plataformak data hori baliatu du Donostian egingo den turistifikazioaren aurkako urria iragartzeko. Urriaren 22ko manifestazioa deitu dute hain zuzen ere. Asteazken honetan turismoaren nazioarteko eguna ospatu dute batzuek, baina horrekiko paralelo turismoaren kolapsoaren eguna ospatu dute beste zenbaitek. Kasurako Donostiako bizilagunekin plataforma dugu. Honek uste du gizartea lehen bailen desazkunde turistikoratz bideratzea premiazkoa dela, ikuspegi ekologiko, ekonomiko, kultural eta sozialetik etorkizunarekiko arduratsuak izateko. Kolapso turistikoaren eguna baliatu dute turistifikazioaren aurkako urria iragartzeko. Izan ere urriaren 5etik aurrera Donostian munduko turismo erakundaren turismo gastronomikoaren mundu foroa egingo da. Ostera urriaren 23tik aurrera turismo munduko erakunde publiko eta pribatuak bilduko dira Tour Espainia komentzian Donostian. Horiek ala bizilagunekin plataformak adierazi du Donostian egingo dituzten 2 biltzarrei erantzuna hilabete osoan zehar emango diela. Eta lehenengo data zehaztu dute dagoeneko. Urriaren 22an Alderdi Ederretik irtengo den manifestazioa egingo dute turistifikazioa salatzeko. Plataformak nabarmendu izan du hiriaren turistifikazioak ekarri duela gero eta donostiar gehiagori ukatzea Donostian bizitzea. Turismoak handi batean zerikusia du etxe bizitza faltarekin.
Bada testuinguru horretan, etxe bizitza faltaren auzia izpide dute Bilbon eta Donostian, osoko bilkuretan eztabaida izango diren ekimenak tarteko. Etxe bizitza faltari aurre egiteko neurrien inguruan aritu dira. Donostian etxe bizitza hutsak dituztenei ondasun higiezinen gaineko zerga igotza onartuko du udaleko osoko bilkurak, ez ustekorik izan ezean. Horren bidez 150ko hazkunde ezarriko da tasan, 2024ko urtarrietik aurrera. Hori bai salbuespenak izango dira, pentsio eta pisu turistikoekin, ikaslei alokatzen zaizkien pisuekin eta zaharren egoitzetan dauden pertsonen etxeekin. Bizkaiko hiriburuan Bilbon berriz hiribildua tentsionatutako gune izendatzeko eskatuko dute osoko bilkuran, estatuko etxe bizitza legeak emandako aukera baliatuta. Bada Gasteizen, enpresa batek familia bat legez kanpo etxegabetu nahi duela salatu dute Erne. Gurekideak honakoak pairatu behar izan ditu. Etengabeko dei eta mezuak. 2 aldiz aldatu diote ganbarako zerraia. Etxeko atearen aurrean txerriburu bat eta apatxak aurkitu zituen. Desokupazio enpresak pegatina bat jarri zuen bere etxeko atean. Enpresak dei ezberdinak egin eta audioak bidali dizkio. Astebeteko epea jarri dio etxe bizitza uzteko. Ordea Hernaniko udalak, Hernani burujabe herri ekinaldiak eta udalbiltzak burujabetzearen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte urriaren 19, 20 eta 21 antolatzaileen asmoa da herrigintza eta udalgintza eraldatzaileak eratutako proiektuak ezagutzea eta Euskal Herri osoa nola zabaldu hausnartzea. Ondararen arloan Europako batzordeak eta Europa Nostra erakundeak Debako zubiaren birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela iritzi eta Ondararen Europako saria eskaini dioten gaur banatuko dituzte sariak Venezian. Debako zubia birgaitzeko proiektua aintzatetxe dute Venezian Europako ondare sarietako batekin. Europako batzordeak eta Europa Nostrak Debako zubia birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela onartu dute. Historia luzea du zubi honek, atzera eginez Doneiako bideko erromesek eta inguruko bizilagunek Deba ibaia gainditu behar izan zuten txalupa pasabide batean edo errepidean gora Sasiolaraino. Harik eta 1876an Antonio Cortazarrek Mutriku eta Debako ertzak lotu zituen arte. Lasturko Arrobitik datorren kareharrizko egitura horrekin. Kareharrizko egitura hori zuraren gainean dago, seguraski aritzaren gainean zimendatzeko. Hala ere 2018ko uztailaren 5 goizaldean herritar asko hartarazi zituen zarat handi batek. Harriak bata bestearen gainean irristatzen hasi ziren eta zubia kolapsoaren ertzean geratu zen. Berehala itxi zuten trafikoa eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen haren birgaitzea, bizilagunen pasabidea ziurtatuz eta ondarearen kontserbazioa bermatuz. Lehen larrialdi fasean funtzio bikoitza betetzen zuen egitura bat ezarri zen, zubiari eustea kolapsoa saiesteko eta oinezkoentzako erabilera bermatzea.
Proiektu honetan oso garrantzitsuak ziren baliabide osagarriak berariaz egokitu eta diseinatu ziren zubi hori birgaitzeko. Behin egonkortasuna ziurtatuta birgaitzaren proiektua lantzen hasi ziren, eta lan horretarako 19. mendeko zubiak eraikitzeko teknika ahaztuak aztertu behar izan ziren. Azkenik gangak desmuntatzerak izen aldez aurretik arlandu bakoitza zerrendatuz, erdiko pila berreskuratuz eta 2 gangak berrereikiz. Deba eta Mutriku herriak berriro lotzeko aukera eman duen obra izan da hau. Orain Europako ondare sarietako batekin aintzatetxe dute zubia birgaitzeko proiektua. Guztira 21 herrialdetako 30 proiektu saritu dituzte edizio honetan. Osteguneko albistegiarekin amaitzeko berriz zer azpimarratu Errekale Horreko auzoak 10 urte betetzen ditu aurten eta urteurrena ospatzeko igandera arte luzatzen den egitaraua prestatu dute. Ekimenak asteartean hasi ziren Andra Mari Zuriaren plazan eginiko bideoproiekzio batekin atzo gudari eguna ospatu zuten Errekale Horren eta gaurko ere hainbat hitzordu prestatu dituzte. Hemen jarraian asteburuan zehar burutuko dituzten ekimenak. Larun baterako bai egitaraua egun osoko egitaraua antolatu dugu, goizetik umeentzako gauzak eta helduentzako ekintza ezberdinak edukiko ditugu, intxableak edo mutxapelketak edo horlakoak. Gero herri bazkari bat antolatuko dugu hementxe bertan, Errekale Horren, eta arratsaldean Aitor eta Galderren atxiloketa salatzeko manifestazio nazional bat dago deituta Gasteizen, eta orduan konbokatoria egingo dugu ere area hurbiltzeko, eta gero ja gau partean egingo ditugu kontzertuak hemen eszenatokian, etorriko direla Zea Maiz taldea, Ibilbedi, Kutxaratxas eta Belako. Eguneko berriak ala gaurkoan Bego Zubia, Gaiastegi, Eluiarrek egindako erresistente dokumentalaren zuzendaria eta gidoigilea izan da gurean gaur magazineko elkarrizketatu nagusia eta egin diogun elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian filma Izpidez galdu. Amabiterdiak dira eta eguneko elkarrezketa nagusiari ekiteko unea heldu da. Eluiarrek erresistente dokumentala egin du, antibiotikoekiko erresistente bihurtu diren bakterioen arazoa gizarterazteko. Elurreiek egin eta ekoitzi du dokumentala eta zuzendaria eta gidoigilea Bego Zubia. Gaiastegi da eta gurekin dugu gaiaren nondik norako guztiak azaltzeko. Ongi etorri, Bego. Eskerrik asko. Resistente dokumentala sortu duzu ezta, zein izan da erresistente dokumentalaren helburua? Guk Eluiarren zientzia divulgazio egiten dugu, ezta? Eta orduan, duela pandemiaren aurretik, ezagutu genituen Teknopolis saio ekoizten ari ginela, erresistentzien arazoa ikertzen ari diren hainbat ikertzaile. Eta, gaiak erabat txunditu gintuen. Jakein bagenekien zerbait, antibiotikoekin arazoren badagoela, edo ez, baina zertan zen ez genekien oso ondo. Teknopolis saio bat eskaini genio, baina iruditu zitzaigun bazeukala hor, bazegoela beste lan sakonago bat egiteko aukera, eta orduan erabaki genuen proiektua saiatzea dokumental bat egiten, proiektu osatu genuen, eta hortik aurrera pandemia pixka eta atzeratu zizkigun lanak, baina hortik aurrera saiatu ginen arazo hau gizarteratzen, iruditzen zaigulako ez dela oso ezaguna, ez ezaguna dela,
naiz eta ondorioak gutako danok seguruenik pairatu ditugun, eta orduan, iruditu zitzaigun hor, zegoela lan bat egiteko, eta, informazioa zabaltzea izan da helburu nagusia, gero, bakoitzak erabakiak hartzeko, azken fina hori da zientzia divulgazioaren helburua. Aferaz da ezaguna, baina bakterio resistenten arazoak gizarte osoari eragiten dio. Zirkulazio istripuek, baino pertsona gehiago hiltzen dituzte, eta gainera, binbiziak, baina 30 urte, hilko dituen, baina 30 urte barru gehiago edo lako zehose. Datuak, pixkat, ez dakit beldurgarria diren, baina pixkat errespetu izatera gonbidatzen gaituzte. Gaur egun Europa mailan, Europa mailan dioz, Europa mailan datuak daude, beste leku batzutan, Afrikan edo Asian ze eragin daukaten, ez da horren ezaguna. Europa mailan eragin handia dakate, eta aurreikuspenek esaten dute, gero eta eragin handiago izango dutela. Funtzean, gertatzen dena da, o gertatu dena da, bakterioen gauza natural bat, hau da, bakterioak duela 4.000 milioi urte gutxi gorabehera agertu ziren planetan, eta bakterioekin batera resistentziak agertu ziren, beraien artean komunikatzeko tresna moduko bat delako. Eta bakterio eta resistentziakin batera antibiotikoak sortu ziren, gauza natural bat bezala. Guk, pertsonak, gizakiak duela markada batzuk, jakin genuen antibiotikoak erabil zitezkeela gaixotasuna sortzen diguten bakterioi aurka egiteko, eta orduan horra markada batzutan erabili dira antibiotikoak modu masiboan eta desegokian mundu guztian, eta ez bakarrik giza osasunean, baita ere nekazaritzan, baita ere animali edo arrain aztegietan. Pentsatzen nolabait bazirela olako molekula magiko batzuk, gaixotasunei aurre hartzeko balio zutela, eta horren erabilerak etzekala ondoriorik. Eta ondorioa izan da, nolabait erabilera horrek bakterio komunitateetan presio handi bat sortu duela, bakterio gaitasun ikaragarri badaukate egoera berrietara moldatzeko, pentsatu dezagun, pertsonak belaunaldi berri bat osatzeko, 30 urte behar ditugula. Bakterioak 20 minututan belaunaldi berri bat osatu dute. Orduan, pentsa zenbat belaunaldi osatu daitezkeen egun baten, eta urtebetean zenbat belaunaldi osatu daitezke. Horrek ematen dien malgutasun handia egoera berrietara egokitzeko. Eta esan dugu erresistentzia gauza natural badirela, orduan, antibiotikoak modu masiboan erabili denean, beraiek erresistentziak garatu egin dituzte presio horri aurre egiteko. Eta gainera, elkarren artean trukatu egiten dituzte erresistentzia horiek, espezie desberdinetakoak, familia desberdinetakoak, trukatu egite dute. Orduan, ze gertatu da? Gaur dala eguna, mundu guztian zabaldu direna erresistentziak, antibiotikoen eraginkortasuna horregatik pixkat ahuldu egin dela, gaur egun danok ezagutzen dugu kasuren bat, pertsona gaixotu dana, antibiotiko bat ematen zaio, eta ez du uste bezain ondo erantzuten, eta tratamentu aldatuko dizu, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Hori da, bakterioak antibiotiko horren aurrean erresistentzia garatuta dituztelako. Orduan, gertaliteke, ez aukitzea, bakteria oso erresistente batek kutsatzen bagaitu, gertaliteke ez aukitzea tratamenturik. Eta horrek, ze ondorio dituen badakigu. Orduan, Azkenean gertu dena izan da, antibiotikoak hartzen ditugula, gaitz bati irtenbidea emateko eta gaitz horri aurre egiteko, baina azkenean bakterio horiek erresistenteak bihurtu dira gurean, eta orduan antibiotikoek ez dute balio, ez da? Ulertu behar da, bakterioak daudela mundu guztian. Eta bakterio gehienek ez dutela gaixotasuna sortzen.
Oso modu errezan esan da, guri digestio egiten adibidez laguntzen digute. Eta ezinbestekoak dira, eta bestela ezingo genuke digestiorik egin. Orduan, bakterio gehienak onak dira. Baina bakterio gutxi batzuk gaixotasuna sortzen dute. Orduan, erabiltzen bada modu masiboan, baina ez bakarri pertsonei, ustetan, animalietan, mundu guztian daude itsasoan, erreketan, mundu guztian daude bakterioak. Antibiotikoak modu desegokien erabiltzen badira ez bakarrik giza osasunean. Ulertu behar da, antibiotikoak hamarkada luzez erabili direla gaixotasunei aurre hartzeko edo beste era batean. Orduan, presio egiten dugu ez guri gaixotasuna sortzen diguten bakterioetan bakarrik, baizik eta ingurugiroan dauden bakterioetan edo itsasoan daudenetan, ze gertatzen da? Bakterioak elkarrekin komunikatzen direla eta resistentziak trukatu egite dituztela. Orduan, guk zabaltzen badugu landa batean antibiotikoa, gaur egun ez da gertatzen, baina hori gertatu da. Zabaltzen badugu landa batean antibiotikoa, landa horretako bakterioek horri aurre egite diote. Orduan, aurre egiteko modua da resistentzia garatzea. Gero euria egiten badu erreketara zabaltzen dira eta gero itsasora eta halako baten gertaliteke guri gaixotasuna sortzen digun bakterio batera heltzea resistentzia horiek. Azken fina resistentziak guri gaixotasuna sortzen ez diguten bakterioetan baldin badaude, printzipioz guri ez daigu ezer gertatzen. Baina gaixotasuna sortzen digun bakterio batera iristen badira, guk ez daukagu tresnarik. Eta hori gertatu da. Gero eta resistenteagoak dira, eta gainera datuen arabera, minbiziak baino gehiago hilko duela hemendik 30 urtera. Osasun mundu erakundearen datuek hori izate dute. Honi deitu izan zaio baita ere, pandemia isila, azken finean zabaldu dalako mundu guztira, eta, mundu guztian gertatzen ari da. Badaude arreta edo vigilantzia neurriak, eta behar bada hemen ez, munduko beste leku batzutan sortzen direnean, ona abisu ematen da, baina, COVID-arekin ikusi dugun zeinen azkar zabaltzen diren gaixotasunak, eta gaur egun danok dakigu mikroorganismoei muga jartzea ia ezinezkoa dela. Orduan, da arazo bat, kontu handiarekin begiratu behar duguna, eta, aldela, gutxitzen, arazoa mugatzen saiatu behar dugu. Eta orduan, guk dokumentalean pixkat arazoa zein den ezagutzen ematen dugu, eta pixkat mugatzeko, adituek esate dute, momentuz, honi buelta ezin zaiola eman, baina mugatu daitekela. Orduan, mugatzeko daitezken tresnak zeintzuk diren ezagutzera ematen ditugu. Tresna horiek ezagutzera ematen dituzue zuen dokumentalean, erresistente dokumentalean, aipatu duzu adituek ikusten dutela, ez dagoela atzera buelta eginik, eta zein izango liratezke irtenbide edo mugatze horiek, adibidez izan daiteke ez dakite, agian antibiotiko gutxiago hartzea, antibiotikoak indartsuago bihurtzea. Lehenik eta behin antibiotikoak esan behar da, inok ez dela pentsa antibiotikoa txarra dela. Guk beste helburuetako izan daiteke antibiotikoak zer diren esaltzea, oso tresna baliotsuak dira gaixotasunei aurre egiteko, orduan ezinbestekoa da babestea. Orduan, neurrietako bat izan daiteke, datuek esaten dute, antibiotiko gutxiago erabiltzen badira, erresistentzia kopuruak ere gutxitu egiten direla. Orduan, lehen aipatu dudan gehiegizko eta erabilera txar horiek munduan ia leku guztietan debekatuta daude. Gaur egun, oso asko kontrolatzen da bai giza osasunean bai albaitaritzan eta bai beste arrainastegietan edo nekazaritzan zenbat antibiotiko erabiltzen den, kontrol zehatz bat dago,
ezin da edozela erosi, ezin da edozela eman, guzti hori oso kontrolatuta dago, eta helburua da antibiotikoak erabiltzea, behar direnean erabili egin behar dira, baina ahalik eta gutxien. Eta hori da neurritako bat, beste neurritako bat izan daiteke antibiotiko berriak aurkitzea, beste bat izan daiteke aukera, bakteria oso resistente horietako baten gaitzari aurre egiteko terapia bide berriak aurkitzea. Eta, COVID-arekin ikasi genuen bezala, neurri eraginkorrena da ez gaixotzea. Eta ez gaixotzeko, eskua garbitzea, bezain ohitura osasungarri eta behar bada, gure nagusiek horretan indar handia jartzen zuten. Ni umian nintzenean, gurasoek egunero gogorazten ziguten, eskua garbitu dituzue, zauriak oso ondo zaindu behar zirela, garbitu behar zirela, behar bada, keinu horien garrantzia ahaztu egin zaigu, zein dan. Baina oso importantea da, ez gaixotzeko, gaixotzen ez bagara ez ditugu antibiotiko behar. Ez batugu antibiotiko hori behar, arazo honi nolabait freno o galga jartzen laguntzen dugu. Aipatu berri duzu, zenbait antibiotiko gutxiago hartzen baldin badituzu, orduan eta erresistentzia gutxiagoa dute zure gorputzeko bakteriek eta egun nahiko zabalduta dago, adibidez, ibuprofeno, paracetamol, enantion eta olakoak edo zertarako hartzearena. Horrek ez du mesede egiten, ez da? Azteko nik kaseteria naiz, bale? Saiatuko naiz azaltzen, nik zientzia divulgazioan lan egiten dut. Baina ibuprofenoa ez da antibiotiko bat, bale? Ibuprofenoa, paracetamola, dia beste sustantzia batzuk mina kentzeko edo antura kentzeko. Orduan, antibiotikoa da ematen digute bakterioek sortutako infekzioei aurre egiteko. Ez dakit, infekzioak auki ditzakegu virusek sortutakoak eta bakterio sortutakoak. Eta askotan esaten digute. Horrek virus bat daukazu, ezin dizute zer eman, pasako zaizu. Eta gu garai baten, juten ginean, eta konjuntibitiza dakat, mesedez, emaidazu antibiotikoa. Ez, hori, holako praktikak, gaur egun, uste dut, jun izan bagara farmazia antibiotiko eskatzen, normalean ez digute emango. Baina ez digute, emango ez diguten arrazoia hauxe da, hau berau da. Orduan, nik uste dut, danok ulertu beharko genukela, ez dugula eskatu behar. Eta antibiotikoak erabili egin behar direla, baina erabili behar direla, medikoek esaten digutenean, eta medikoek esaten diguten egun eta kopuruetan. Ez gehiago, ez gutxiago. Eta gero, sobratzen bazaigu, ez dugu edozela bota behar, ze edozela botatzen badugu, ingurume girora iristen da antibiotiko hori. Eta, aipatu duen bezala, horrek eragin badaka. Orduan, saiatu beharko genuke, sobratzen bazaigu, behar bezala botatzen, farmazia. Eta dokumentalean hainbat gai azaltzen dituzue, gainera ikertzaile, mediku, albaitarien testigaintzak jasotzen dituzue, baita infekzio gainditzea lortu duten pazienteenak ere, ezta? Ikertzaileek, medikuek, albaitarioek pixkat esplikatzen digute zein dan egoera, zer gertatzen ari dan, zergatik gertatzen ari dan, nola eman dakioken asunto honi buelta, baina era berean iruditu zitzaigun pazienteen testigantza ezinbestekoa zela ulertzeko edonori gerta dakigukela horrelako infekzio potolo bat hartzea eta ze ondori izan ditzakeen ere modu oso grafikoan esan barro, ikusten da, esaten digute beraiek, ze gertatu zitzaien, zeinen, eta gainera, kasu batean, oso gauza harin batetik sortu zen. Orduan, pixkat danoi eragiten digu, nolatan, ze pertsona honek oso odisea pertsonal gogorra bizi izan zuen, etxean kristal batekin zauri txiki bat egin ondoren.
Orduan, bueno, hori da gertatu dan bat, eta beste, eta horrek balio dugu ikusteko, ez dala pertsona gaixua, zaharra, edo zeinik gerta dakiguke. Eta beste pazientea da, da mutil bat, jaiotzeko gaixotasun badaka, eta jaiotzeko gaixotasun horren ondorioz, infekzio asko pasatzen ditu, orduan, garatu, resistentzia ditu, eta beste hartu du, bakterio oso resistente bat, pare batek kutsatu dute, eta ezin dio buelta eman. Orduan, bere testigantza ere gogor xamarra da, bai. Askotariko testigaitzak jasotzen dituzue, eta horrez gain, Espainian berria den tratamendu baten nondik norakoak ere azaltzen ditu dokumentalak. Lehen aipatu dut, irtenbide eta posible bat terapia berriak izan daitezkela, ez da? Eta, azkenengo aipatu dudan, paziente honen familia saiatzen ari dira terapia virusekin, terapia egiten, fagoterapia deitzen da, fagoak dira bakterioi bakarrik eragiten dioten virusak, oso espezifikoak dira, eta fagoek ezin gaituzte gu kutsatu. Bakarrik kutsatzen dute, eta gainera bakterio bakoitza daka fago jakin bat. Ez dea beste fago bat, bakterio batzuk ez dituzte erasotzen orduan. Ari dira, Valentzian emakume badago gai honetan oso ikerketa aurreratua dituena, aurkitu ditu mutilonek ditun bakterioi eraso egiten dioten fagosak, eta orduan orain ari dira medikoak eta aztertzen nola eman dakizkioken fago hauek mutiloni, eta lehen entxago batzuk egiten ari dira, ondo atera da dena, eta dena ondo jongo balitz, behar bada, aukera bat izango luke, baina munduko beste leku batzutan egin dira fagoekin terapiak, eta arrakastatxoak, entsegu arrakastatxoak izan dira. Orduan, beste irtenbiderik ez dagoenean, aukera bat badela ikusten ari dira, eta entsegu kliniko bat ere prestatzen ari dira. Izan ere, dokumentala eraikitzailea da, eta egon daitezken konponbideak azaltzen ditu protagonisten bitartez. Eta horrez gain gainera, genero ikuspegia ere oso kontuan hartu duzue. Gu saiatzen gara beti zientzian garai baten hitz egiten zuten gizonek eta emakumeak antzeuden behar bada gizon hoien babesean lanean, eta gu urte asko daramagu Eluiaren gai honetan lanean eta saiatzen ari gara hor lehen lerroan dauden emakumeen lana ere ezagutzera ematen. Kasu honetan, eta bestetik, paziente bezala, ohikoa izan hori da, emakumeak izatea, ez da, medikoa gizona eta emakumea pazientea. Eta kasu honetan, esan dezagun, buelta eman diogula asunto hori, adituak emakumeak dira, zientzialariak emakumeak dira gehien bat, punta-puntakoak dira, eta pazienteak gizonak dira. Gizonak ere gaixotzen direlako, ez da. Emakumeak ere gaixotzen gara, baina, kasu honetan gizonak dira. Beste buelta bat eman diozue orduan, eta okertzu baldin banaiz gainera dokumentala euskaraz dago osorik, ez da? Guk ETB-rekin kontratu sinatuta daukagu euskaraz ekoizteko, eta lehen bertsio bat euskaraz egin dugu, eta euskaraz ikusi ahal izango da ETB baten, eta, badaukagu beste bertsio batzuk, beste kate edo plataforma batzun bidez zabaltzen saiatuko garenak, uste dugulako izan dezakela interesa Euskal Herritik kanpo, baina protagonistak euskalduna dira eta Euskal Herrira begira egindako lan bada. Protagonistak euskaldunak, baina gazteleraz eta ingelesez eta beste hizkuntza batzuetan ere zabaltzeko aukera duzue etorkizunari begira. Hori da asmoa. Azken finean, edonori, edonon, gerta dakiguken gauza bada, ez dago mugarik, arazo honek tokian tokiko buelta batzuk izan ditzake, edo leku batzutan
adibidez, bero handi egiten duen tokietan, edo Afrikako zenbait lekutan behar bada antibiotikoen erabilera, edo Asiako leku batzutan antibiotikoen erabilera oso kontrolatuta ez dagoen tokietan arazoak eragin handiago izan dezake, baina mundu guztian eragina izan dezake, eta orduan iruditzen zaigu edo non zabaltzeko moduko lan bat egin dugula. Eta itzulpen horiek aditurekin egin dituzue? Behar bada adituren laguntzarekin egin dugu. Aditu tresna oso on bada, baina oraingoz, gainbegiratu egin behar da. Honek lana errazten du asko, baina gainbegiratu egin behar dira lan horiek. Aipatu duzu hori, EITB-rekin elkarlanean egin duela Elhuyarrek dokumental hau, baina horrez gain beste erakunde batzuen babesa ere jaso duzue. Bai, dokumental bat egitea oso lan zaila da, bazkide asko lortzen saiatu behar da, ezinbestekoa da. Eta, guk bidean lortu dugu Espainiako Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, Zientzia Ministerioaren menpeko erakunde bada, eta, bere laguntza eman digu, baita ere Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailak bere babesa eman digu, eta, gero gertuxiago, osasun klusterrak ere laguntza txikitxo bat eman digu, eta, bai, bazkideak aurkitzea ezinbesteko lana da, oraindik falta zaigu, alor horretan, utxunetxoren bat edo beste badukagu, eta horiek bete egin behar ditugu, eta oraindik jarraitzen dugu lanean, oso lan zaila da, eta bazkideak ezinbestekoak dira. Gainera dokumentalak aplika egitasmoan parte hartu zuen 2022an. Hori guretako pari bat izan da. Apika Audiovisual Lab izeneko egitasmo badaka Apika produktoren etxeak, eta guk gure proiektu aurkeztu genuen, eta horri esker lortu genuen gidoigintzan, produkzioan eta zabalkunde lanetarako aholkularitza oso aditu honek eman digute, eta horrek nik uste dut aukera handia eman digula bai gidoia hobetzeko, baina baita ere produkzio aldetik egin behar diren lanak hobetzeko, eta zabalkunde lanetarako behar diren dokumentu eta baliabide guztiak hobetzeko. Oso guk opari bat bezala jaso genuen, eta halaxe baloratzen dugu, eta beraiei ere esan genien. Opari oso ona egin zigutela. Momentuz ez dago ikusgai dokumentala, hemendik gutxira egongo da, baina zein da jaso duzuen iritzia gertukoek, eta imaginatzen dut ikusi izan dutela. Aste honetan bertan lagun eta parte hartzaileen dako lako pase pribatu txiki bat egin dugu, honek balio dugu pixkat feedbacka ezagutzeko, eta jendearen iritzia, eta hobetzeko balego, hobetzeko. Eta, jendeak ondo ikusi du. Gero nik uste dut hori ikusentzuleen esku utzi behar dela. Guk munduko ilusio guztiarekin egin dugu lan, asko kostatu zaigu, onaino iristea, eta uste dugu dokumentu ulerterraz, atsegin eta erakargarri bat egin dugula, eta, jendea pozik geratu zen. Espero du ezagun, ikusleek ere iritzi bere izatea. Zein ondo, eta ikusleek gutxi gora bera noiz izango dute ikusteko aukera edo? Hori urruti gabe. Urrengo hilabeteetan, ETB-ri laizterren pasako dizkiogu beharrezko material guztiak, eta nik uste dut urrengo hilabeteetan ikusgai izango dela, eta laster zabalduko dela. Diegongo gara beraz orduan, eskerrik asko Bego Zubia, Resistente dokumentalaren zuzendaria eta gidoigilea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei, aukera honengatik. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizuen guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte.